ata dula. Maikeko errepikatuta, hasi da derbia. Lagun honak jarri du baloia jokoan, Xabi Azkoitiak pasatzen utzi. Hori nahiko dela nolabait saiestu eta bai goro da presionatzen. Erne Anaitasunarea barruan Mikel Aramendik atzera. Azpeitia. Bai, aproposa dela. Jaurti ingo du, Jaurti! Bastidak kornerrera urrundu du. Zailusek, area barruan jarri du. Eta gola! Mikel Pastrianen gola! Mikel Arzailusek kornerra jarri du. Eta erdilariak aurre hartuta atzelariei buruz ezin hobeto gurutzatu du. Anaitasuna aurretik jartzeko bigarren derbi honetan. Landuta jokaldi izena ez. Errepikapenean ikusiko dugu Jon. Mikel Arzailusek. Hiru gizon zauden lehenengo zutoinen parien eta bueno, Mikel Arzailusek oso erdiraketa ona egin du eta bueno, bere alturie aprobetxau ez gol ona sartu du eta bueno, ikustea lehen esan dezun bezala ez, olago oinarte aukerek egon ez da egon, baina geldikago jokaldiek ze garrantzi hartzeuen ez. Ateko sakea, luze. Aramendi eta Amutxastegi, azkenean Sergio Barkerok hartu du baloi hori. Presio ona Azkoitiarrek. Mikel Aramendi, Arzailusi jokatu, Arzailusi Jaurti! Gola! Anaitasunaren bigarren gola! Ateko saketik hasi da jokaldia, Azpeitiarrek ez dute urruntzen asmatu, Sergiori presio ona egin diote, Azkoitiarrek. Eta Aramendik pase bikaina atzelarien artean. Sergio leku txarrien galdu du baloie. Eta hor pase on bat jaso du Mikel Arzailusek, ondo desmarke on bat inondoren. Eta bigarrena sartu du, baina bueno, leku txarrien galduta baloi bat izin da, eta hor gero Anaitasunak jakin izin du aprobetxatzen akats hori. Area barruan sartuko da, Aranda ondo azaldu da, baloia moztu, bere oinetara berriz Otamendi, Amutxastegi, Jakez Gurtxarik, Jaurti! Horda eluztu ondo Otamendirekin, erdiraketa ona Geretari! Itzek, moztu. Argi orain Anaitasuna kontradazo garbi izan dezakelako, hasi Ugarte, ondo Bastida, areatik atera lagunonekin partetik. Eta Anaitasunan Mikel Pastrianek Erne! Anaitasunak jokaldi ona egin badu ere, Barbarinen jokoz kanpokoa. Ematen erdiraketa. Markel Eskurtzak urrundu du, aldaratza Jakez Gurutxagari Jaurti! Elustundok erdiraketa! Ona erdiraketa, ona remati eta bikaine baita ere geldiketi ez? Haze 3 akzio ikusi ditugun segundo gutxian. Erdiraketa ona egin du Elustundok. Erdosiak egin duen buruz egin duen errematea ezin hobea izan da, baina Mikel Ruiz atezainaren erantzuna ere aparta. Eta orain, min hartuta, esango nuke eskuaren gainera erori dela, erantzun bikaina eman du bai. Joanes Otamendi korner erdiraketa. Horreta Azpeitiarrek! Hasi da bigarren zatia txorloean. Xabi Zorolutzek Arandari. Arandak. Joanes Otamendik erdiraketa, Azpitik, eta gola! Gola! Lagunonaken gola! Otamendik Azpitik erdiraketa eginda, zustean harrapatu dituzte guztiak. Eta hor da, hor dugu errepikapena. Zagit, Pastrian berak ukitzen ote duen. Pastrianek ukituko zuen agian. Azkenean, Ugartek katxiu baloia Erne, Julen Aramendi. Bastida berriz ere, Azkoitiarrek berreskuratu dute. Hor da argi, Anaitasunaren barruan Ugarte Jaurti eta penaltia! Penaltia Anaitasunaren alde, ikusi beharko dugu, errepikapenik bada behintzat. Eskuan jo duela, orain ikusiko dugu. Ugartek atera Jaurti du. Nire ustez eskua soinera itxatxita zuen Castillok. Atzeko eskuan jo espadu bintzen, berriz ikustu daukeri dugu. Gora manu ebera, nahiko eztabaida izatea. Hor da Mikel Arzailos. Jaurti eta gola! Anaitasunaren 3. gola! Berse aldapan gola partidua.
Mikel Arzailuzi, mina baldin bazuen mintzat, ahaztu zaizkio une batez. Area barruan, Azkoitia, Jaurtik, kanpora. Reakziona du eta Jaurtik eti tapatzi lortu du. Mikel Aramendi, Gillori, Gillo eta Castillo, Gillo, area barruan da Gillo! Ondo jartzeko aukeri daukebe anaitasunakoek eta hartara arrisku gutxillo izateko. Argi eta gola! Gola! Gutxien espero zenean Lagun Onakek gola egin du. 3 minutu eskaz gelditzen dira partirako eta berriz ere partidan sartu dira bete-betean. Hor baloia Itzeitin eiku arrisku gutxillo dongo zela falta baten kontrarazen baino eta gero falta hortan etorri da gola. berdiraketa ona da eta kanpora! Ze aukera izan duten azpeitiarrek derbia berdintzeko azken unean, ez dakit nor izan den Erdozia bera, agian.